Egun gehiago dira ixten diren zineak zabaltzen direnak baina Lekeition bizilagunek eurek ekin diote berriro lanari herriko zinea zabaltzeko. Pandemiak herritarren ohiturak aldatu egin ditu eta ondorioz ikusle kopurua erdi-erdira bajatu da. Benetan nahi dugu ikusgarri areto hau sarratzea, kontutan hartu behar dugu zelako altxor ederra daukagun honegaz. Astero merkaturatzen diren askan pelikulak ikusteko aukera daukagu berton. Gero, hilero, askanengo egunetan pelikula klasikuak. Next ekimenari esker, hilero gai ezberdinak lantzen dabezan dokumental bereziak eta baitxa musika emanaldizak eta antzerki jabe bai. Benetan galdu nahi dugu hautan hau. Lekitxon benetako zinerako zaletasuna badago, aukera gai izan behar gara guzti honi eusteko. Animaitzen zaitu edan hori, zinera etorri.